Nabarraldeka urten Nafarroko komikiaretoan parte hartzeko aukera izan du. 2016tik hasi genuen komiki bilduma aurkezten. Bilduma honekin Nabarraldek izan duen helburua argia izan da, eta izan da gure historiako gertakariak eta pertsonaia erranguratsuenak irudikatzea, ez? Azkenean iruditeria bat sortzea garrantzitsua delakoz herri baten identitateare bai kontzeko nola bai. Jose Bizkirekin hasi ginen, Eneko Aritzarekin, ondoren jarraitu genuen Aldur ilustratzailearekin, Zugarramurdiko emakumeak irudikatzen. Handik salto egin genuen Catalina Foiskoa irudikatzera, Ainara Azpiazurekin, Aspirekin, Asiskorekin ere bai lan egin genuen 1620 komiki argitaratzeko, eta bukatzeko berriki argitaratu dugun eta berriki aukeztu dugun Benjamin Tuterakoaren bidaien inguruko komiki bat Mikel Begoña eta Inaketekin. Gure hizkuntzaz eta gure hizkuntzatik iruditeria hori sortzea, ez, imagun hori sortzea.